berandu egi. Zeuna, prest daude, biharko grebarako? Bala, greba. Baina zu greba ingo duzu, bala. Bai, noski. Espainol zikina. Ongi etorri berandu egira, Kutxabankek adierazi du eten egingo dituela hipoteka oraindu ezin duten pertsonak beren etxeetatik kaleratzeko prozedurak. Gurekin daukagu erakunde horretako buruzagia, Mario Fernandez, mila esker gure galdere erantzuteagatik. Zergatik hartu duzu erabaki hori? Simplemente por quedar hoy durante media hora como el más simpático del colegio. Ah, horregatik da, orduan. Exactamente. Fernandez jauna, Kutxabankek errekorrak hautsi ditu, jende asko bota duzu beren etxeetatik, ez alda ala? Si no, no seríamos los primeros en el ranking español y los cuartos en el ranking europeo. ¡Inbesterako! Y con algunas traineras de diferencia respecto a la segunda. Tira, dena den, kaleratzeak etetea erabaki ondoren, jendea lasaiago bizialko dela pentsatzen dut, ezta? Es ridículo, estaría insultando su inteligencia. Ea. Nik hipoteka bat badaukat, ordaintzeko larri ban nabil, eta Kutxabankek ostikoa emanda kalean geratu nahi ez badut, zer egin beharko nuke? Estar afortunados al hacer las quinielas o jugar al bonoloto. Mila esker, Mario Fernández, asko lasaitu gaituzu. Pastu! Aizu, programa honetan beti ekarri behar ditugu olako kabroi gezurtiak, oze? Ea, jotak adierazi du bakarrik ariko dela Euskal Autonomi Erkidegoko gobernuan, ez baitago aukera garbiri koalizio bat osatzeko ez EH Bildurekin, ez PSE-rekin. Baina ajuria enea haundiegia da eta neguko gauak luzeegiak. Ai, ene, bainatzen den bakarrik. Ez da diru diena? Uste nuen buru jabaitzaren alde egiteko ez bazen ez zenuela inorraiz zure behan, eta gainera ajuria enea. Begira, nik ere oposizioa egin. Berriz doian espainol batekin! Euskadiren enak egin dut! Ergela! Hau alda zure bakea! Zazpikutara! Goeng ajuria ene, transiziotik ezen ez da aldatu. Aurreko albisteak dioenaren kontra, Espainiako Larrazon egunkariak dio EAJak eta EH Bilduk indarrak batuko dituztela ertzaintzari boterea handiagoa emateko. Helburua Guardia Zibila eta Espainiako Polizia Araba, Bizkaia eta Gipuzkoatik botatzea litzateke. Dena den... EH Bildu ertzaintzari boterea handiagoa ematearen alde, ez du sinisten. Bai, badaude batzuk uste dutenak ertzaintzak ere izan behar duela nazio eraikuntzarako tresna bat. Eta egia esan, esperimentu batzuk egin dituzte eta, bueno, nahiko arrakastatxuak izan dira. Ea zuek, alferrontziok, ze ari zarete tabernan? Segi manifestaziora, oraintxe! Binga, pankarta hartuta presoak etxera ekarri arte! Baina ni kafesna hartzen egintzen lasai askoan. Iso, denok eman behar dugu zerbait, gutxi batzuek dena eman behar ez dezaten. Nola aldatzen diren gauzak, kamarada. Eta amaitzeko, kirol albistea. 25.000 lagunek eman zuten izena Behobia Donostia lasterketan parte hartzeko, baina 21.000 inguru iritsi ziren helmugara. Eta beste 4.000 horiek zer egin zuten, erretiratu egin ziren? Ez aski. Jode, gogorregia ez da uba, gaintxurizketa izateko. Aizu, seguro Gipuzkoa dela? Bai, etzlaza. Jode, baina, nola liteke 4.000 lagun noen dikorrik aritza zer diargelak? Ez, kontua da Bilduk trafiko seinaleak aldatu dituela eta... Oi, kontu bazpa! Bazpa? Kontu bazpa? EAJ gobernuan bezain bakarrik utzi nau Gorkak eta beraz niri dagokit oraingoan lehiaketaren berri ematea. Gogoratu, joan den astean abiatu genuela azaroko lehiaketa eta parte hartzeko gure Facebookeko orrian sartu eta atsegin dut sakatu besterik ez duzuela egin behar. Gainerako argibideak hortxe aurkituko dituzue. Hilabetearen amaieran jakingo dugu nork eraman duen sari zoragarri hau.
da, seguruenik lanean baino gustorago Atxurra hotelean egongo litzateken Estitxu Izagirre lankidearekin utziko zaituztegu. Berak esplikatuko dizkizue aste honetako argia aldizkariaren edukiak. Aste honetako azala, ez aurtegiaren handitzeari eman diogu. John Turner kazetaria artidan egonda, erresistentziaren ikur bihurtu den Zaragozako herrian. Bertako herritarren ahotik ekarri digu, zein diren urtegia zabaltzeko ezkutuko arrazoiak, zer dagoen urpean geratzeko arriskuan, eta nola gazteek bertan geratzeko apustu egin duten. Zaloa Basabe berdintasun teknikariak ablazioa azaldu digu. Genitalen mozketa zuzenean dago lotuta emakumeen kontrolarekin eta mutilazio psikologikoarekin. Txikitatik ezitzen dituzte emakume hauek objektu izateko. Xabier Ramurizari elkarrezketa egin dio Miguel Angel Elustondok, eta bere azken liburua aztertu dute. Zazpi evidentzia birjaiotzarako. Hauetako bakoitza noraino den evidentzia eta noraino berrikuntza zuek irakurlek esango duzue. Urko Apalazak aste honetan langabeziatuak aztertu ditu. Euskal Herriko ekonomiaz asko entzuten diren zazpi uste ezbaian jartzeko. Eta langabeziak akuilatuta Galizian gero eta jende gehiago hasi da lanpernetan. Beraiei buruzko reportajea duzue segidan. Y es feliz. Cuando ves que estás cogiendo un parche de bon de calidad, eso es lo que mola, cuando das con ellos. Krisiak gogor jodu Galizian. Geroz eta langabe gehiago daude, eta horren aurrean jende askok ilegalki lanpernak biltzeari ekin dio. Profesionalei kalte ekonomikoak sortzeaz gain, lan honek berezko dituen arriskuei aurre egiteko ezinbesteko formakuntzaren gabeziak ezpeharrak handitu ditu. Galiziarren artean oso preziatuak dira lanpernak. Urazaletik gertu azten dira. Hor baitago ur eta oxigeno kantitatea proposa animalia oskoldun hauek jaiotzeko. Ausardia eta senona beharrezkoak dira lanpernak hiltzeko. Son caros porque para cogerlos manda truco. Hay que arriesgarse mucho y hay que... Eso. Sí, un amigo mío daba olas de 9 metros. 9 metros. Es que son tsunamis. No le dio tiempo a llegar abajo. La primera ya se lo llevó. Encontraron una mochila y una espátula. Y apareció en Bilbao. Y con el ADN supieron que era él. Triste. Valientes están todo bien. Familia aurrera ateratzeko lanperna du egibide Xerxo Galiziarrak. Bera da Percebeiros dokumentalaren protagonista. David Beriain kazetari nafarrak zuzendu duen lan hau Espainiako Goya sarietarako hautatua izan zen. Oído visto, sentido común. Tienes que saber hasta las limitaciones, hasta dónde puedes llegar. Oído es importantísimo. Y la vista, claro, tienes que estar mirando para el mar y después, evidentemente, puede tener lo que quieras. ¿No? Pero en principio, intentar verlo. Pasa que no vas a hacer. Hay que tener la cabeza muy fría. No te puedes tirar así a un sitio donde no... Pero, joder, hay que tirarse, hay que... Si se puede.
Kaixo ikusentzuleok, webguneari astero egiten diogun errepasoan, aste honetan ere dokumental batekin hasiko gara. Unai Arantzadiren lan bat gogoratu genuen beste batean, eta gaur beste bat gomendatuko dizuegu. Saharatik garrasia. Mundu bat izeneko gobernuzkanpoko erakundeko ekintzaile batzuen eskutik, herri sahararraren erresistentzia egindako ordubeteko lana da hau. Dena den, erresistentzia torturatua, kartzelaratua eta isildua da etengabe, dokumentalean bertan salatzen denez. Eta bien bitartean, Europa beste aldera begira dago. Ea gustatzen zaizuen. Hango herritarrak oso gaizki daude. Torturatu egiten dituzte, kartzelara eraman, era guztietako gehiegikeriak jasan behar dituzte. Bestetik, dokusarea ekimenaren berri eman nahi dizuegu. Eguzki bideoak eta argiak elkarlanean antolatutako proiektua da. Eta euskarazko dokumentalen proiektzioak antolatzera animatu nahi zaituztegu. Beraz, tabernak, lokalak, euskaltegiak, gaztetxeak edo udalak, besteak beste, zuei zuzenduta doa ekimena. Labur esateko, dokusarea ekimena zera da. Hilabetero guk dokumental bat aukeratuko dugu, eta bertan parte hartzen duten kolektiboek hilabete osoa daukate bera nahi dutenean proiektatzeko. Hilabete honetako lana ziztadak da, Euskal Herriko desabentzia zibilari buruzko dokumental bikaina. Eta saioarekin jarraitzeko, Ramon Saizar Vitoriarekin uzten zaituztet. Martutene azken liburuaz eta beste hainbat gaiez hitz egin dugu berarekin. Besterik gabe, datorren astera arte. Ze sentitzen zuen jendeak 1976ko uztailaren 17an, ez da, Donostin adibidez, ez? Gerra bezperan, ez? Martutene, Ramon Saizar Vitoriaren azken novela da elkarrizketaren gai nagusia. Ariari tiraka ordea, beste hainbat gairi buruz dauzkan iritziak azaldu dizkigu idazleak. Beti eraman dut geizki neurri batean idaztearena, ze badakin nire inguru profesionalean askotan ez didala lagundu persona serio bezala ikusten, ez? Nobelak idaztea gero ta hobeto edo kontsideratua dago sozialki nobelagile batzuk, profesio guztietan bezala, ba, famatuak, ospetsuak eta batez ere dirudunak egin dira neurrian. Naturalago egiten zait, zenbait arazoi buruz, galderak egitea, norberen buruari galderak egitea irian, baserrian baino, salvazioa Bilbon dagoela, ez da? Eta edo Bilbon salbatzegea edo ez gea salbatzen. Baina alda literatura egiatia, ez? Euskal Herriko indarkeria bera genero bihurtu dan neurrian ez dala egiatia, ez. Izan ere arazoa konplejoa dira eta momentu honetan batzuk nahiko luketen baino konplejoagoak. Irabazlearen eta galtzailearen aldetik eginiko kontaketa, biktimaren eta biktimarioaren aldetik egindako alderdi hortatik nik eskertuko nuke, bai, biktimarioak ere orain esaten da bezala gehiago idaztea, ez da, eta irudimena dut zerbaiten bezperan gaudela eta ez gara enteratzen. Ego Euskal Herriko lau lurraldeetan eta Europako zenbait txokotan greba orokorra egingo da bihar. Berandu egin eskirolak izango garenez, gure kontzientzia zuritu nahi izan dugu CGT sindikatuak erdara hutsean egindako bideo txukun hau euskaratuz. Thank you.
Gora langileen borroka erdibitua. Egokituko zait, oraingoan, ostia. Ez ezatu dut, ostia. Kaixo ikusentzuleok. Asteroko, bale, bale. Za... Eta seguruenik atxurra hotelean, no. Eta seguruenik lanean... La... Ekintzaile batzuen eskutik... Zer, kaka, ez? Mundu bat erakundeko ekintzaileen eskutik. Take a day.